Konfinadorren beti dira oporrak. Atsedenan nagusi duen paradisua. Punta-puntako osasun tratamenduekin. Eta itsasoko ura duen Europako bainuetxe handienarekin. Paraje berdeenak. Zure gertukoekin, arratsalde atsegin eta gozagarriak igaro ditzazun. Hemen, denbora da poligrafo bakarra. Gure luxuzko instalazioek bizipena ahaztezinak ekarriko dizkizute. 5, 4 eta 3 izarretako hotzgailuekin. Ametsak egi bihurtzeko lekua. 24 orduz eskura izango dituzun kiroldegiekin. Yoga, curling, running edo arrantza, besteak beste. Eta Mediterraneoko gastronomia oneneko gure buffet libreekin. Abentura zirraragarriak biziko dituzu. Era guztietako ikuskizunekin gozatuko duzu. Askazazu barruan gordeta duzun sormen hori. Eta ezagutu itzazu gure zoologikoko animalia harrigarrienak. ¡Confinador! ¡Sé guay! ¿Confinador balkoien iria bai esan?